Politika orokorreko plenoaren lehenengo zatian defendatu genuen tesia hurrengoa zen. Gobernu foralaren proposamen izarrek jatorria daukate dagoeneko gaindituta dauden politika neoliberaletan. Hain zuzen ere, legealdi honetan egin den erreforma fiskal atzerakoia edo bultzatu nahi diren proiektu handiak Subfluvial bezalakoa edo Guggenheim Urdaibaikoa. Bigarren zati honetan defendatu duguna izan da esaten duguna eta egiten dugunaren arteko koherentzia. Terminologia bat asumitzen badugu, asumitu behar dugu ere horrek ondorioak dituela. Adibidez, Gazan genozidoari buruz hitz egiten badugu, horrek eraman behar gaitu nahi eta nahi ez estatu genozidarekin harreman guztiak apurtzea. Esaten badugu larrialdi klimatiko batean murgilduta gaudela, horrek esan nahi du ezin ditula bultzatu proiektu gehiago auto pribatuaren sustapena oinarria daukatena, adibidez, Subfluvialaren kasua. Eta esaten badugu gobernantza krisi sakon bat dagoela eta arazo bat daukagula fascismoaren gorakadarekin jendeak instituzioak gero eta urrunago ikusten duelago, ezin dugu bultzatu Guggenheim Urdaibaiko bezalako proiektuak eskualde oso baten borondatearen kontra.